Ochanda, Ochanda! Kaixo, ni Ochanda naiz! Ochanda jolasten gustatzen zaigu. Kaixo, txikiak! Kaixo! Ama hartza Baratxuri zopa prestatzen ari da. Botatzen dituen osagarrien izenak aipatzen ditu. Tomatea, piperra, titula, Baratxuri... Baratxuri zuri ez. Ez dago Baratxuriekin, Baratxuri zopa Baratxuriekin gabe ezin da egin. Artxiki, zemetzu etorri zemetzu hau beti bezala no segun. Lagundutuko aldituen ditzen mesedez. Artxiki, artxiki, iru. Artxiki! Berriro! Artxiki! Ekarri Baratxuri batzuk zopako mesedez. Ama, ezin dut nola. Gero lehenago zopatu beharko lagundu. non sartu da? Hemen dago! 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 Ama, mesedez, atera, ama, non zaude? Ama ateratzen da eta bezalkada bat ematen dio konsolatzeko. Orain mantea, zoaz eta ekarri Baratxuri harka. Ama, retornar. Zoaz berehala ez izan inoren berdu. Oso handia zara, hartz zara. Tira, noa. Musu bat ematen dio amari eta biak desagertzen dira. Abesti bat entzuten da eta gero txanda sartzen da kantari. Karara, hau oso polita, ez duen oraindik alde hau ezagutzen eta zu azzain gotzea ondoak, loreak, Baratxuriak, tamanak, deneak dago. Eze gozo, eze dut nire otzetik zeinen urrutu naizela. Bapatean Baratxuria non dago? Baratxuria! Non dago? Baratxuria! Non dago? Baratxuria entzuten da, Ochanda eskutsatzera doa, baina hartzik irakin zopo egiten du, eta Baratxuria alde batean peratzen da, mehatxuak eginez elkarri. Elkarren korrika egiten ari da. Artiki, no te montes datu zara, ez bazara Baratxuriekin berehala abertzen irutiko duzu. Tato! Ai, ama, berehala noa, ama, ai, ikusiko duzu nire ama, etortzen bada. Elefaginak zorri. Eskerrik asko nola duzu izena? Ochanda eta zuk Artxiki. ezagutzen ala duzu bidea. Uste dut galdu naizela. Bai, Sergi, nik erakutsiko dizut. Etorri. Nire alta era zain dago lehenoa korrika. Toma. Ama, tori Baratxuri.